Txirrita artista bat zen bene izugarri, ja. Be hizkuntzaren dotoretasunaz aparte eta graziaz aparte, bazituen berezitasun batzuk. Norbaiten kontra kristonak esaten zituen bersotan, gero azkenien sekulan entzun izenik eta apellidoek esaten. Esaten zuen, halako herritan jaiua eta halako tokitan, eta hor mundu guztia jakiten zuen zein zen, baina izenik etzun esaten eta, bueno, zein izan zitik. Ote motxen jaiua ximelaren bordan. Hola denuntzitik etzion, juzko etzen aurrian. Dizun inorrengatik esan. Gauden 1996 urtia, oso ez gera iristen baina ez gabiltza partia. Misionistak izan du dira goizuetako partia. Hoien bisitaz oroituko naiz bizirik nagoen artia. Alkatia eta bikarioak eman zizkaten eskuak, haien barrendik irtetzen ziran arnasalarri estuak. Alde batera usteko die mundu ontako gustuak, hori entzunda etzen duen lasai hemengo maiorezkuak. Makarillo zan lehendabiziko predikatutzen hasia, asko gustatu zitzaidanaren hitz egiteko grazia. Salbatzeko asmuan dabil sotana beltza jantzia, beldurrik gabe joateko dio badatako menentzia. Mutil gaztien gatikan ere zerbait esan du frailiak, usteko dio garaitxarreko zurrutak eta bailiak. Nola dakarren ondoren txarra gazte parranda zalia, oiera joanta errezatzeko ez pagaudelo aliak. Juin zuten guraso zarrak atentzioan jartzeko, bakoitzak bere familiari ongi erreparatzeko. Misio santu hartako hitzak ondo goguan hartzeko, munduan ongi portatu eta gero zerura sartzeko. Emakumiak ere gaixuak ez daude denak justuak, eztul batzuek aditu ditut neharrarekin nastuak. Malkuak bera deizkiotela gurutzaturik eskuak, ez ikaratu barkatuko du gure jangoiko prestuak.
Ministroiek izan du dira predikadore sotila, lendabiziko gizonengatik izugarrizko batalla. Gero ahoan hartu dituzte neskatxak eta mutila, azkenerako astindu ziran atxuan patar botilak. Bertxoriek ez dira izango izuetarren kaltia, lehenain anima ez dago orain diabruaren katian. Aita San Pedro sartu gaitzala zeruetako atian, denok jostatzen anibiltzeko aingeruekin batian. Aita San Pedro sartu gaitzala zeruetako atian, denak jostatzen anibiltzeko aingeruekin batian.